Hau zer da, sardina lata bat, ala kontxa. Berriro jaten? Ai, ama. Azkariaren ordua da. Etxo, arraioa. Nire pete suitza nirea da. Akabatuko zaitu. Zapatilekin. Zapatilekin. Ai, nire hanka, ai, ai. Eraso bat daukagu. Txikituko dugu. Ezingo duzuen ireki, azkaragoa naizta. Alde, mendi, utzi pakean. Misio handi bat dut, zuek ziztatzea. Ia. Ia. Eguzkia noa. Zuzurlatuz esango dizut. Eta kitxo. Txo. Ai, haupena ni.